Iruditzen zait beka honen puntu garrantzitsuena dela bidea egiten uzten dizula. Oro har edo nik parte hartu izan duan sorkuntza prozesuetan emaitza eskatzea izute aurreneko gauza eta hemen baduzu aukera nolabait ikertzeko, probatzeko, bidean ikusteko. Orduan ere sorkuntza prozesua hemen egon naizen egunetan joan naiz paseatzera eta inguruak ezagutzera, jendearekin egon naiz, hemen otorduak egin eta pixkat ikusi zein den eta nire helburua da nire ipuina edo idazketa lan hori hemen edo inguruotan kokatzea. Lanari dagokionez, suizidio batek ingurukoen errutinarengan sortzen dituen zartatze horiek biltzea da, baina ez melodramatik edo, baizik eta arazo sozial bate dauzkan aurpegi guztiei erantzutea eta hori errutinetan txertatzea hiru pertsonaien bidez. Nola aldatzen diren ez hilden pertsonen bizia, baizik eta ingurukoena eta zer gertatzen den halako kasuetan, hutsune batek gainontzekoetan sortzeituen hutsunei begiratzea izanen zen hasiera batean ideia, baina hala ere egin behar dut, inguru ezagutu eta beraz ona moldatu. Bai, uste dut Euskal Herrian daukagun ondareetako bat kultura eta dagoen sortzaile pila dela eta hori instituzioetatik lagundu behar dela. Hori aberastasun bat da, horretaz gu berritxun behintzat kontziente gara eta polita izango litzake beste herri denak ere kontzientzi hori hartzea, honako ekimenak laguntzea eta geuretik geureari laguntzea, euskal kulturari.